Oso gogotsu. Eskerrik asko zuei, oportunidadea ematia hemen elkarrizketa itxeko, eta hori nik Itzulian itxen dolan, eta ondo. Oin, egon gaurko eta nik hasi ginean astelenian, eta oin gauz basauri itxen etapa. Bani hasi nintzen 2021 izan zala hurrengo urtia pandemia izan zana, pandemia eta ostian dana zan maskarilla, dana zan kontu zibiltzia ez, eta karreretan berdina paskau zan, burbujak egon barzian, ezin zan danekin egon, orduan bi aldiz plantillan bikoitza bihar zeban. Orduan, nire aita egon da dela 30 urte hemen Itzulian lan itxen, eta ni libre neguan, ez neban nago itxen etzian ezer, eta, nahi badozu edo libre basau eta torri lan itxeran ekin. Orduan, behakin hasi nintzen lehengo bulego eraunkorrian, segitu bulego eraunkorra, baina gauza desberdinak ikitzen. Eta hori, gogotsu, oso gustora, hemen familia moduko bat indogu, eta bastante dira. Bulego eraunkorrian dakagu bi parte, front office eta back office. Front officean nik itxen dolan nire aizpaki, eta back officean dauz nire aita eta hainbat lankide beixo. Bulego eraunkorra dakagu bi parte, da gehienekin da akreditazioak ematen. Honelako akreditazioak eman eta informazioa eman, norbait etortzen bada bila eta berari eman. Egoten gara bai irteran, karreran irteran, eta bai helmugan, bi parte. Hori front office, da. Hanik itxendo lan, hori, printzipioki hor. Front officean 3 pertsona, eta back officean egoten gara, beste 10. Zase gutxio, baina bai. Principalki aitan gaitxi, bakigu Eibarren txirrino aita zaletasuna apia dagoala, eta berari asko gustatzen zitzaion. Ikusten dugu, Itzulian ikusten da zaletasun asko dagoala hemen Euskal Herrian. Telebiztan eta jende asko egoten dela ikustera, ilmugan, sarreran, eta giro oso ona motakuna. Gustora egoten gara hemen gani. Bai, gainera familia, naiz eta gero jende gehiago hemen bako ofizian eta lasaitasun hori ematen da familiakin egotea. Bakigu front ofizian lan egitxea zaila dela gehienetan, jende askokin egon bazara, jakin nola, zein nola tratau eta hori guztia. Eta nire izpa onduan egotea lasaitasun handia da. Errezena, jendiakin egotia, etortzen dana informazio bila, ume bat, ematen diazu poster bat, eta ematen dut, dazu, saletasun egin. Hori, nik uste jendian aurrian egotia. Eta zaiena, beti, etortzen diana jende guztia, ematen agritazioa, nahiz, zakizein, kudeaketa, datu guztiak, kudeaketa, dakagu plataforma bat, osartzen duguna datu guztiak, errore bat itxen dozu, datu bat gaizki sartu, datu hori bilatu. Azkenian dakagu, enpresa asko partatzen dabe Itzulian, enpresa, pertsonak eta pertsonen kudeak eta guzti hori, estresati esaten da batzutan, dena ondo eukitzea. Zaila, baina... Arrotasuna gainera Eibar, Itzulia dana World Tour hau mundu osoan egoten dana eta Eibarko etapa Eibar izatea urtero izaten da generalian berdina etapa, Eibar hola mundura ikustea arrotasuna. Bai. Animatzera, pasatzera beti etapa ikustera, ambientia sortzia, bai bakarrik Eibarren, albagara Eibarren, baina arrate egotea, etapa osoan animatzera ziklista guztiei, eta hori, ambientia sortzia.